Kaixo, zer moduz zaudete? Ondo? Venga, hasiko gara. Gaur ikusiko dugu karbonilo taldea. Dela, karbono bat, oxigeno bat lotuta, lotura bikoitzarekin. Honek, bi konposatu mota ematen dizkigu. Direla aldehídoak eta zetonak. Zein da beraien arteko ezberdintasuna? Aldehídotan, karbonilo, horrela ditzen dela taldea, dago kate baten bukaeran. Beraz, bukatzen da, hemen dauzkagu hainbat karbono, ala hidrogeno sin más, eta bukatzen du ze lotura bikoitza oxigeno eta hidrogeno bat. Berriz, zetonatan, karbonilo dago kate baten barruan. Hemen adierazi dizuet R bat, CO, R2, adierazteko erdian dagoela. Bai? Hemen SR2 eta SR bat ezin dira hidrogeno bat izan. Bi hauek beste modu batean idazteko litzateke R bat CHO. Konturatu zaitezte, alkolak idazten ditugunean idazten degula OH. Ordan ezberdintzeko aldehídoekin, aldehídotan da HO. Vale? Eta zetonatan izango da R bat CO, R2. Vale, aldehídoak. Aldehídoetan, adibidez, izan dezakegu konposatu hau. Bai? Nola izendatzen dira? Izendatzen dira al honekin. Aldehídoak dira al eta zetonak dira ona. Bale? Ja hasten gara hori ikusten. Orduan, aldehídoetan demagun konposatu hau daukagula. Bai? Orduan, hemen kate nagusia hau litzateke bi karbono, beraz, etan, eta aldehídoa denez, etanala. Hau etanala litzateke. Erresa bai? Beste bat. Begira, hemen daukagu berriz ere. Kate nagusiak bi karbono ditu, beraz, eta zerbait. Bi aldeetan daukagu aldehído funtzio taldea. Orduan, etanodiala. Ez dugu zehaztu behar nun dagoen aldehído funtzio taldea. Badakigu beti ertzetan egongo dela. Badakigu lehendabiziko karbonoa bai edo bai dela hau. Vale? Aldehído taldean dagoena. Beraz, etanodiala baldin badaukagu, biak lirateke lehendabizikoak eta gero baldin badaude hemen karbono gehiago, ordan ikusi beharko genuke zein ematen diogun garrantzi gehiago. Bai? Demagun beste konposatu hau daukagula. Bai? Hau ikusten dugunean, esan behar dugu aldehído al. Ze gehiago daukagu hemen? Lotura bikoitza en. Zeinek irabazten du? Beti al. Aldehídok irabazten dio lotura bikoitza. Hau da, garrantzi gehiago dauka funtzio talde hau, bai? Aldehído lotura bikoitza baino. Beraz, hau izango da lehendabiziko karbonoa. Beti. 2, 3, 4. Zenbat karbono ditu kate nagusiak? 4. Beraz izango da but. Baina dago hemen lotura bikoitza. Eta esan behar dugun nun dagoen. Orduan, hau litzateke but, orain esan behar dut lotura bikoitzori nun dagoen, bi en, gidoitxoak gogoratu, eta orain ez dago besterik, orduan izango da ala. Bi en ala. Beste konposatu bat, hau zailagoa da. Hemen gauza ja komplikatzen ari gara, bai? Beraz, daukagu bi aldehído taldea, al eta al. Ze gehiago ikusten dugu, hemen hidrogenoak falta dira, horrela, bale? Orduan, hemen lotura bikoitza en. Eta hemen, badaukagu erradikal bat, eta begitatzazue, idatzi detela CH2 6, CH3. Gogoratu, honek esan nahi duela, hemen badaudela, olako 6, CH2, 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 CH3. Beraz, honek zenbat karbono ditu? 6 gehi bat, 7. Orduan, hau izango da heptil. Ados? Hau ordezkatzailea denez, joan behar du hasieran. Nola zenbakitzen ditugu hemen karbonoak? Claro, bi aldehído taldea dauzkagunez, posible izango genuke alde batetik ala bestetik hastea. Baina beti bezala, lokalizatzaileri txikienak ematen dizkiguna hobetsiko dugu. Orduan, hau izango litzateke
Bat, bi, hiru, lau, bost eta sei. Zeren hasten baldin bagara hemendik bat, bi, hiru, lau, bost eta sei, honek ematen dizkigu lau eta besteak ematen zizkigun eta besteak ematen dizkigu bi eta hiru. Beraz, hau da hobesten duguna. Ze izango da konposatu hau orduan? Bale, lehendabizi gogoratu ordezkatzaileak, heptil. Zenbagarren karbonoan dago? 3. karbonoan, beraz. 3 heptil, zenbat karbono dauzka gero kate nagusiak? 6 heptil X, eta orain esan behar dugu lotura bikoitz hau 2. karbonoan dagoela. Bi gidoitxo en, eta ja bukatu dugu ordezkatzaileekin, bukatu dugu kate nagusiarekin, eta orain esan behar dugu zenolako konposatua den. Da aldeido, baina bi funtzio talde aldeido dauzka. Orduan, diala. Beraz, konposatu hau litzateke 3 heptil X, bi en diala. Vale? Orain alderantziz egingo dugu. Daukagu izena eta bilatuko dugu konposatua. Vale. Irakurriko dizuet. Daukagu 3 isopropil but bi en ala. Hau irakurrita, lehendabiziko gauza da kate nagusia identifikatzea. Edo nahi baduzue, ordezkatzaileak identifikatzea. Gogoratu ordezkatzaileak bukatzen dutela il. Orduan, hemen ordezkatzailea hau litzateke. Eta kate nagusia, has daiteke prop, but, met, et, pent, hexa, bai? Beraz, but bi enala, hau da kate nagusia. Aztertzen dugu. Al horrek esaten digu, bukaeran izango degula COH. Bi en honek esaten digu lotura bikoitza daukagula. But esaten digu 4 karbono. Orduan, lehendabizi idazten dugu orduan kate nagusia. 4 karbono. Bale, ni hasiko naiz orain kontatzen hemendik. Orduan, hau izango lan lehendabizikoa, beraz, honek dauka aldeido funtzioa. Horrela, bai? Hau litzateke edaz lehenengo karbonoa. Nun daukar lotura bikoitza 2. Orduan, lotura bikoitza dago hemen. Honekin ja izango nuke but bi en ala, bai? Eta orain ordezkatzailea 3 isopropil, bat, bi, 3, isopropil, gogoratu, iso esan nahi du bukatzen dela adarkatua, horrela, CH3. Eta guztira propil 3 karbono, beraz? Eta orain zer egiten dugu faltatzen diren hidrogenoak sartu, beraz? Hemen CH3, hemen SR zeren ja dauzkagun 4 loturak, bat, bi, 3, 4. Hemen hidrogeno bat falta zaigu, eta hau litzateke gure konposatua, irakurtzen dizuet. CH3C, lotura bikoitza CHCOH, eta hemen ditzintzilik, hemen hidrogeno falta da, isopropiloa. Bai? Venga, beste bat. Orain, bi kloro hexabilaudienala. Beti bezala identifikatu behar dugu kate nagusia eta ordezkatzaileak. Hexa honek esaten diguia kate nagusia izango dela. Hemen bi kloro denez ez daukagu hil lehen bezala, baina badakigu hau dela ordezkatzailea. Kate nagusia dienala, hau da aldeido, COH bukaera. Dien, hau da, bi lotura bikoitz, nun 2. eta 4. karbonoan. Eta hexa, 6 karbono. Orduan, idazten dugu. Orain hasiko naiz hemendik zenbatzen, bale? Hau da, nire lehendabiziko karbonoa, eta orain 6 gehiago. 5 gehiago barkatu. Bale, guztira 6 karbono. Ja daukat dien ala. Orduan, ala daukat. Orain falta dira lotura bikoitzak 2. eta 4. karbonoan. 2. karbonoa, 3. 4. karbonoan. Ja daukat
hemen kate nagusia. Ze falta da? Bi kloro. Hemen, bigarren karbonoan, kloro bat daukagu. Eta orain ze falta da? Hidrogenoak sartzea. CH, CH, CH3. Hemen daukagu, bai, gure konposatua. Gogoratu hidrogeno guztiak ondo sartzea, zeren nik orain ja hau astuta neukan. Bale, ba. Eta bukatzeko, hau luzea da, baina erreza. Ikus dezagun. 3 etil, 6 terbutil, ept 6en, 4in ala. Hasteko, identifikatu behar dugu kate nagusia. Gogoratu, hil, eta gero datorrena. Orduan, epta, guzti hau da kate nagusia. Eta ordezkatzaileak hemen dauzkagu. Zeintzuk dira? Etil eta terbutil. Venga, idazten dugu. Epta, zazpi. Hemen zazpi karbono. 6en lotura bikoitza. 4in lotura hirukoitza. Ala. COH. Bai? Hasten gara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zazpi. Aldeidoa denez, gauzak errazteko, hemen aldeido taldea jarriko dut, eta hau beraz izango da lehendabiziko karbonoa. Eta orain juten naiz atzeraka. 4in, 1, 2, 3, 4in. Lotura hirukoitza. 6en, 4, 5, 6, lotura bikoitza. Bai? Eta orain ordezkatzaileak. Nik normalean ordezkatzaileak egiten ditut hasieratikan. 3 etil, 1, 2, 3, etil dira bi karbono. CH2, CH3. Eta 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eta talde hau da terbutil. Terbutil da 4 karbono eta dira modu honetan. C eta CH3, CH3, CH3. Hori da terbutilo. Eta orain zer egin behar dugu faltatzen diren hidrogenoak. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!